peers, if you're going to say what Israel's doing is a response to October 7th, then could October 7th perhaps have been a response to what Israel's been doing to Palestinians, which nobody was covering on October 4th or October 5th or October 6th? What I hear here is no empathy for people undergoing a genocide, and I'm sitting here and you're asking me to condemn people who are fighting for their survival. Palestinako genozidioa 75 urte Nakba hasi zela, hondamendia hasi zela eta oraindik ere zenbaitzuk beste alde batera begiratu nahi dute. Galdera da, kondenatzen ote duzu, tira, demokrata eta violentoen garaira itzuli ote gara, beti izan ote gara garai horretan. Rania Khaled, kazetariari, txalo bero bat hemendik. I don't condemn Palestinian armed resistance groups, just like I wouldn't condemn slaves shooting at their plantation masters. Apparently, wow. Okay. A lot of you would. I that wouldn't is actually, condemn Nat I got to Turner's tell you, rebellion. I Rania, wouldn't I have to tell you, I wouldn't condemn the Rania. Irish fighting the... Txikizioa streaming bidez jarraitzen dugun garaiotan, Gazan egoera gero eta krudelagoa da, posible baldin bada behintzat, eta muga horiek gaindituta, ez dugu ahaztuko Palestinarrek azken ia mende honetan egindako ibilbidea, immigrazioa, exilioa, Ameriketako estatu batuetan ere, Palestinarren komunitatea izan badute, baita ikusentzunezkoetan ere. Where I come from, olive theft is a huge problem. Yeah, where's that? Palestine? Damn, that's a couple hours away. No, not Palestine, Texas. Israel, man. Israel. Oh, it's Shalom. Yeah, it's a real branding issue. A cemetery near the Jenin refugee camp in the occupied West Bank. The final resting place for dozens of Iraqi soldiers. Christians and Muslims, Sunnis and Shias, Arabs and Kurds. Geopolitically, the region is also different. 76 years ago, the Nakba was a catastrophe for all Arab countries. Descendants of the displaced and occupied say Palestinians have hope in Arab people, but not Arab leaders. In the West Bank, we've seen multiple raids and killings. There's an active genocide in Gaza. Previously, Arab armies shared blood with Palestinians. Palestinians say they remain hopeful that they will win their freedom from Israeli occupation someday. Hirurogeita 15 urte atzera egin dugu, zenbait hedabidek hori jorratzeko ausardia badute, baina mehatxupean bizi dira Al Jazeera kasu. Garaiotan edonola ere mundu mailako mobilizazioa gero eta anitzagoa da, baita Euskal Herrian ere datozen egunotan hainbat mobilizazio, lantegietan, kaleetan eta baita gauez ere. Irudiotan besteak beste Euskal Herriko hiriburu zaharrean Iruñean barte egindako kandelaz argiztatutako mobilizazioa. Egoerak muturrekoa izaten segitzen du, milaka dira hildakoak eta oraindik ere beste horren beste izan daitezke Gazako zerrenda horretan Israel gauzatzen ari den azken kolpe horretan. Gauzak honela, nora helduko ote gara? Eta geure garaietako gertakari historiko lazgarrienaren aurrean, gai izango ote gara, behimetiko geldiarazteko genozidio, apartheid eta gain gizakikeria honen aurrean zerbait egiteko.
egunotan batean eta bestean sare sozialetan ikusiko zen dituzten irudiak, ikurrinak, Everest, akaso ez gaur egungo sofistikazio horrekin, beste garai batzuetako arropa kaskarragoekin, lau hamarkada atzera egingo dugu eta horretarako Lander Iruñengana ere bagoa zuzenean. Lander, Everesteko gertakizun hauek izugarrizko heroizidade izan zen, baina garai oso berezian, garai politiko oso berezian gainera, gertakari historikoa, ikurrina, Everesten. Ez dizut galdetuko zer nola gogoratzen duzun. Badakigu eta oraindik ere akaso proiektu ere etzinela izango, gehu bezalaxe, baina zenolako oroitzapen izan dezakegu, goazen atzera egitera zertxo bait. Akaso bat baina gehiagonentzako ez ezaguna izango delako ikurrina, Everesten zerbait, akaso heldu zaigu etxetik, edo ez lagundu aterrizatzen? Bueno, esan dezun bezala, atzo efemeride garrantzitsu bat betetzen, 74 urte bete ziren munduko gailurra konkistatu genuela, Martin Zabaleta eta Pasanten Xerpa izan ziren protagonistak, baina 12 euskal mendizalez antolatutako espedizioa izan zen, eta aurretik, 6 urte lehenago, tximist espedizio famatu horrek saiakera egin zuen arren, eta ondoren 80. urtean ere, bitan Xaker Garaioa tarteko bi espedizioetan, metro gutxitara gelitu ziren, eta azkenean 80ko maiatzaren 14an, Martin Zabaleta Graniarrak ikurrina jarri zuen, Everesteko tontorrean, eta simbolo bat, gure herri txiki honen memoria kolektiborako, ezinezkoa zirudiena lortu zutelako alta euskal. Esango dugu gainera, gertakizun historiko honek bazuela, alde emozional bat, handia esango dugu, ikurrina kaso, azken garaiotan, ohikoago bilakatu zegun arren, ikurre pisuzkoa, 4 hamarkada atzera eginda oso gara historiko berezian, eta etxe askotan ziur bat baina gehiago oso unkituta eta horrela jaso ere izan dela, ezta? Zalantzari gabe, nik uste kontekstua kasu honetan oso garrantzitsua dela, ez? Kontuan hartu behar da, ikurrina aurretik urte gutxi pasatzirela ikurrina legeztatu zutela, Franco hil berritan, herri honetan gatazka politiko bat bete-betean harrapatuta, kulturalki ere jazartuak, eta kontestu horretan euskal espedizio batek, abertzaleak, euskaldunak zirenak, Everesteko gailurra konkistatzea eta bertan ikurrina ezartzea, lehen esan etena, ezinezkoa zirudiena lortu zuten. Nik uste euskal gizartearen imaginarioan etzela horrelakorik kabitzen, ez? Gero, hamarkadak pasa dira, eta, euskal gizartean egon dira lorpenak, egon dira garaipenak literaturan, kiroletan, zientzian, baina nik uste kolektibo bezala, herri bezala, horrelakorik ez dela errepikatu, ez? Eta horregatik gogorazten dugu, sentimendu berezi batekin urtez urte efemeride hau, ze mundu mailan Euskal Herriak kokatu gintun foko mediatiko batean, ez? Eta horrekin lotuta, nik uste garrantzitsua dela ere bai, nabarmentzea, foko mediatiko hori aipatuta, garai hartan, ez da gaur egun bezala, gaur egun jasotzen dugu informazioa segunduro, minutu oro, kanal ezberdinetatik, eta nik uste garai hartan hito hori bizi izan zutenek etxeetan edo informazio hori jaso zutenek, oroitzen dutela oso modu berezian, zeren seguro gogoratuko dutela zertan ari ziren momentu horretan, ez? Denak zeuden zai, albistea azkenian iristen zen, eta ni konparazio bat egitearren, ni konparatuko nuke gizakia ilargira iritsi zeneko momentu horrekin, pixka paralelismo moduko bat, ez? Mediatikoki esan nahi dut, Horri helduko diot Lander, irudi batzuk ikusten ari gara, baina tira, zenbaitzu gehiago nahi ditugu lankidei eskatuko diogu. Eta esango dizuegu zentzu horretan
barkatu, gauzatxo bat. Sintoniari gera sartzen Apache, eta hemen tokatzen da bestea, ez? Bale, igual dio. Lasai, nerean kasartzea. Bale, bai, bueltan gatoz, bideotik bueltan, bale? Ba, irudi ikusgarriak dira hau zalantzari gabe, ilargira joan izanarekin ere alderatu du Landerrek. Zer nola jaso duzuzuk guzti hau? Etxean jaso duzu, hedabideen bidez. Kasu honetan artefaktuaren irudiak ere ikusgai dituzte gure ikusleek, naizek martxan duen artefaktu hori, denboraren makinan murgiltzen gaituen hori, nolatan jaso zenuen ezuk Landerre edo izan da zure kabuz harakatutako zerbaiten ondorio? Esan nahi nuena zen, batxilergoan hau institutoan jaso zenuen? Jo, ez dut oroitzen batxilerrean hau eman genuen edo ez, nik uste ez, baina nire kasuan partikularti etxean bai jaso dut, Martin Zabaleta Hernanierra izan da eta familia guztia Hernanierra izan da, gertuko zerbait bezala ikusi izan dut, ez? Baina, bueno, egia da Euskal Herrian badagoela konexio berezi bat mendiarekin, mistika bada zerbait hor mendizaletasun handia dago, gero ere etorri dira, hamarkadetan zehar alpinista handiak eta 8.000ko desente dituztenak gainean. Eta orduan nik uste horrek ere mantentzen duela, ez? Egun berezi honek, generazio pasatze hori, eta urteak pasala beti unkidura berdinarekin gogoratzen dugun momentua dela esan dute. Lander ez zaitugu saltsa gehiagotan sartuko, baina ikusten dugu garai historikoari oso lotutako garaipen, garaikur, Everesten gailur hori, hainbat mendizalek aurrez bidea zabalduta, tximiste taldekoek lerroa zabaltzeari ekin zioten, Zabaleta betirako horren ikur nagusi, garai hartako nuklearrik ez, beste hainbat aldarrikapen ere bai, gizarteari estuki helduta Euskal goi mendizaletasun hau. Alaxe jarraitzen duela esan genezake? Bai, nik esango nuke baietz, hemen baldin badago zerbait ez dena inoiz amaitzen da bintzat mendizaletasuna, eta horrek eragiten duen pertenentzia sentimendu hori, ez? Euskal Herrian errotuta dago, nik uste mendizaletasun horrek transmititzen duen mistika hori barru-barruan daukagu, eta zuzenean lotzen dugu, zuzenean edo zeharka lotzen dugu aberriarekin, ez? Amalurrarekin, eta leheno esan detena, nik uste adibide garbiena dela Euskal Herrian, hain herri txiki batean, atera diren alpinista, punta-puntako alpinista kopurua, ez? Eta ez dela duela 40 urteko kontu bat bakarrik, baizik eta urteek aurrera egin ala jarraitzen dugula, ez? Orduan zalantzari gabe nik uste horrek ez daukala etenik. Horrelekuko baita ere, akaso Euskal Selekzioetan ari diren hainbat eta hainbat kirolari ikurriñak horretan ere bizirik segitzen duelako. Egunotan kaiaken kasua izan da, baina ohikoa bilakatzen ari da ikurriñaren defentsa hori, edota ikurriña inoiz baina lehen lerroagon jartzen dutenak Euskal kirolari horiek direla. Gaur egun egin izan balute, lorpen handi hau gaur egun izango balitz, akaso baten batek txiste txarra esango luke, ikurriñarekin batera dekatolonen babesletza ez, baina Palestinako ikurren bat eramango zuketela, horrekin bat zatoz, Lander? Espero dut, behintzat, minimoki detaile txore emate ukitza Palestinarekin, ikusita zer gertatzen ari den bertan, baina, bueno, agian zentsuratu egingo lukete sareetan, edo begira Eurovisionen ze pasatzen den, gaur egungo mundu honetan bandera batek begira zenbaterainoko mina sortzen duen. Akaso, Eurovisionen ikurriña izatearena ez da lehen lerroko behar izango, eta segituko dugu Euskal Selekzion eta goi mendizaleen bide horretan baitan. Lander Iruin, mila esker gaur geurean izateagatik beste behin ere. Aio. Ondo izan, aio.
Euskarazko fikzioa izan dezagun, ez bakarrik kontsumitzaile gisa, baita aktoreok lanerako ere, euskara erdigunean jarrita, soberakinekin konformatu gabe, horregatik, maiatzaren 18an denok Gasteizera, aldatu gidoia. Mobilizazio handia espero da. Asteburu honetan Arabar hiriburuan besteak beste euskaraz bizitzen segi ahal izateko edo hobegaratzeko kultur osasuna izateko. Euskarazko kultur osasun hori bermatzeko hainbat direlako eskakizunak eta bide horretan aldatu gidoia ekimenak egindako deialdiari segida emanez, hainbat izango dira, bai euskal ikus-entzunezkoetan, zinemagintzan eta fikzioan oro har diharduten euskal komunikatzaile, aktore eta beste hainbat profesional, hiritar eta kontsumitzaile askorekin batera. Esan da bezala, aldatu gidoia eskakizunarekin bat egin da, mobilizazioa espero da, datorren asteburu honetan. Une delikatuan dago euskararen bizi berritzea. Adierazle asko ari zaizkigu esaten, gauzak ez dabiltzala ondo. Egindakoa kolosala izan bada ere. Orain arte egindakoa eginez, ez dugula aurrera egingo. Ez daukagu denborarik nora ezean egoteko. Erreakzionatzeko unea da. Eskala handiko jauzia egiteko garaia. Eta ez edonolako erronka, baliabide gehiago, azpiegitura gehiago, produkzio gehiago, plataforma gehiago, tira. Zenbat eta zenbat gauza berri hornitu, sortu, eraiki, euskaraz bizi ahal izateko tresna horien beharra egon badagoelako eta baita horiek erabiltzeko kultura ere behar bezala oinarritua izatea. Esandakoa, asteburuan hitzordua, Gasteizen aldatu gidoia egitasmoak antolatuta. Baina horretarako etxea sendotu behar dugu lehenik. Aisialdian eta gure bizitzetan duten garrantziagatik, bestelako kultura eta ikusentzunezko politikak behar ditugu. Euskaran ardaztutako euskal irrati telebista behar dugu. Premiaz. Eta EITB Zaragoko hizkuntza politikak. Zinema eta plataformetan, euskarazko eskaintza duina bermatuko dutenak. Horregatik, Eusko Jaurlaritzari eta EITB-ri eskatzen diegu. Gidoia aldatzeko euskararen alde. Kultura eta ikusentzunezko politiketan euskara erdigunean jartzeko. Lagunduko aldiguzu bidea egiten? Denon ardura delako etorkizuna marraztea. Maiatzaren 18an, ezinbesteko zita dugu Gasteizen. Eman bide garai berriari, eman bide euskarari. Zatoz. Edo badakizue sintonia honekin bihurritzen hasten garela, begirada gaiztoare ateratzen zegula, Vatikanoaren berrirakurketaren aroan ote gara. Hasiera batean bluff bat, emakume insumiso, emakume moja insumisoen albiste ote genuen aste honen hasieran eta ez da hala izan. Antza bestelako hildoa daramaten gizonezko ultraerlijiosoen atzetik joan dira, Urduñako klarisak edo mojak, baina albiste honak ondo omen daude eta hori frogatzeko Instagram kontua ere zabaldu dute. Tira, lerroburu hauek ekarri dizkizuegu, hedabidek oihartzun egin diotelako, ez da geure uste izan, eta kezkatzeko puntua, akaso, halako monja kuadrilla bat ultrakatoliko, ultraeskuindarren atzetik joatea eta Euskal Herrian bertan izatea hori kezkatzeko arrazoia, bai.
zalantzari gabe. Kada gaurkoa, baina alaxe datorkigu aktualitatea zer nahi duzu egitea. Tira, Pablo Gonzalezen senideak berarekin egoteko tartea izan dute, bisita labur, zaintzapeko bisita horietako bat. Euskal Herrian akaso ezagunak zaizkigun alako kontuak tira, 3. aldiz, baina aintzat hartuta, honezkero 2 urte badara matzala, nolabait esan da, bahituta, kazetaritza eskubidearen aldarrikapena beste behin ere Pabloren senideek hedabideen aurrean egin dutena. Eta guk egiten parte bat galdu dene, bera kartzelan egon da. Ez dau prentza askatasunik kazetariek kartzelan bada. Ez dau prentza askatasunik kazetariek susmotien lan enbidalare. Ez dau prentza askatasunik kartzela arriskue egitu eta arriskue badau kazetariren lanen gana. Horregatik, egitu merezi dugulako, kazetari, azke, zorrot, zintzor eta usartak merezi duguzelako, padela eskatu. Eta bukatze aldera gatozen honetan esango duzue, baikortasun askorekin etzatuzte gaur, kolpez kolpetik, ez da erraza izan, tira, gaurkoan musika proposamena J. Martinarena, badakizue lan berri asko artean badutela, besteak beste negu gorria ere kontzeptua berreskuratuaz, baina beste nolabaiteko irakurketa eginaz, eta musika baliatuta, mezua edatuaz besteak beste. Zer nolako aktualitate garaiak parlamentuak osatzen, hauteskundeak non nahi eta gerra hotsak markatutako egunerokoa. Ez da erraza ez, eta pentsatzen dugu gazte belaunaldi berriek, gu honezkero atzean geratuta gabiltzan honetan, badutela halako beharra irakurtzeko, errealitatea bizitzeko eta euren esana adierazteko. Tira, geure gaurko hitzartze honekin bukatuko dugu, badakizue kolpez kolpe antenatikat hemen duzuela, egunero, iluntzero, plataformetan, ez plataformetan, telebistaz, ez duzue aitzakiarik eta guk geure gidoiari helduko diogu, baina oro har ikusentzunezkoen sektoreari gidoia aldatu bertzaiola aldarrikatuaz. Besterik ez, mila esker hor bestalen izategatik, bihar arte, gabon pasa. Ditzen lehor dagoena, ez da horatu
zikina besterik ez da. Eta zu, izarra zeroan, izara uste bezain arriskutsuan. Hortzak erakutsi eta gero, miazkatu eskuan. Negu gorri, bihar berri, hondamendea da iragarri. Beldurrik ez, iesik ez, gelditu zaitez nirekin mesedez. Negu gorri, bihar berri, hondamendia da iragarri. Beldurrik ez, iesik ez, gelditu zaitez nirekin mesedez. Izarra zeroa, ezara uste bezain arriskutsu. Hortzak erakutsi eta gero, miazkatu eskua. Negu gorri, bihar berri, hondamendea da iragarri. Beldurrik ez, iesik ez, gelditu zaitez nirekin mesedez. Negu gorri, bihar berri, hondamendea da iragarri. Beldurrik ez, iesik ez, gelditu zaitez nirekin